Aitor Altunaren harrika da. Aitor! Kaixo. Kaixo, ondo nago, baina gaur egian atorrela oso haserre. Bai. Oso haserre. Zergatik. Zarataren gaia da gai bat, bueno, modu pertsonal batean ikutzean asko. Ziut aguantatzen zarata asko, jartzeate oso urduri. Nago gaina oso arduratuta zarata jakin batzukin. Eta ezin dut gehiago. Orduan, gaur ekarrezkizuet ekin daitezken zaratak. Osa, zuri ez molestatzeko. Ez munduari, ez molestatzeko. Kutsadura akustikoaren kontra. Vale. Bai, oso ez da gauza pertsonala, eh? Da gauza bat guztiz kolektiboa. Bueno, lehenengo, ekin daiteken lehenengo zarata. Mugikorreko jakinarazpenak, eta bereziki teklatuako soinua. Zeba, daka jendea jarrita teklatua taktile balima mugilekoa, hau, pantaila baten barrun dago, bai, ez dakit ez da teklatua dan, teknikoki. Bueno. Zeba, daka jendea jarrita hoi soinuakin. Zen importa jo, zuk ze abiaduratan izan idazten mezu bat, txiki galtza egun, bai, eta jakinarazpenena, ez zaizu iritsiko. Bai, ez dakitze jakinarazpen. Sasko jota atxaldeko seitan, kuadriako bat, kafe bat. Eta gainean, ez dezu nahi kafe hartu behakin, ez dezu irakurtzen mezua, oza jakinarazpen alperrek iritsi zaizu. Orduan, lasai. Bale, orduan jakinarazpena, bueno, justez eta junda, kendu baitezke, jakinarazpena, eta bereziki teklatuana. Bale? Hori gure amak egiten du, dauka. Ba, kendu jozue. Bale. Bai. Bai, ze askotan gero hor dago komplejoa, ez rollo jo pianista izangoa, ez da pianista. Ez da, ez gure amaz da pianista. Ordu, bueno, lagundu. Jende horri, eta kendu izkiozue, mesedez, jakinarazpenak. Bigarren, zaratak, bigarren... Soinu. Ekin daitezke, zarata hauek. Jendeak jatean ateatzen duen zarata. Ja, basta. Osa, ja. Naikoa da, bai? Ahoak daka mekanismo bat, ez nahizan asartuko zientifikoki azaltzea. Bai, baina horrak hau bono matrai ez urra, eta hau auki daiteke irikita, irikia hoa denok. Bai, eta itxita, bale, itxiko deu. Bale, jatearen ekintza, bueno, egon ba definizio zehatzago bat, beste batean aitzak emango diguna, definizio zalea baita bera. Bueno, alda jana hoa itxita. Bale, zuk ezin badezu jana hoa itxita, zuri esatik zut, ez jan. Ez dakit, ez jan, ez dakit nola indezakezun. Jan bakarrik. Bai, jan bakarrik eta saiatu, tio, saiatu. Bai, jendeak arrazo azka bereziki zopekin eta bueno, likidoekin, bueno, azopa ez hartu. Osa, hau beste mila jaki alduztunan jan, edan, bueno, uski jazta, bakoitza dakau gurea. Bai. Ez zaubetea doz? Bai. Ez, eske, karo, ez zaubetea doz, igual altxata jo ningo naiz. Ez nuke esengo nina izenik zarata gabe jaten duena. Ba, behiratu hoi. Eta zu joan duzun, zuk egin duzun diretza janari editor. Baina ez du joan zurekin. Baina ez de joan zurekin. Ja. Eta oso ondo... Eta karo, oso zaila da esatea pertsona bat. Osa, ez dut uste nahi izenik ez dara bulosena, baina... Piskat, no? Bueno, hor, eske bakoetzak ikusi behar du. Ze oso zaila esatea pertsona bat imesez, aldezu isildu eta jan isilik, hau haitxita edo bestela jun iskina batea eta zu bakarri jan. Zemen egea bazkari bat ospatzen, ze ospakiztun bat izaten hau. Eta zu mastikatzen hemen nere gainean, mesez, jarri areago. Bale. Bueno, eske piztu iteit gai honai, eske piztu iteit. Sutan. Gero beste soinu bat. Lehen aipatu ez du uste zehose, egia esan ez guatzen oso ondo, uste daiet, danborrak. Danborrak nik ulertzet, daubelaina soinu ateatzeko. Bai. Eta soinu ateatze dute ez, osea, bueno, musika instrumentua danborra ez, baina musikari badakonez, galetzio. Esperimento bat indet, bakizueni oso zientziaren aldekoa naizela, oso ikerketa zalea, esperimento bat indeu, jarriko dugu e-puntok lehenengo audioa, mesedez, bai, hau da, Bai. Bale. Entzutezue? Bai. Hau da, danbor bat, gela batian inor gabe. Ez du soinu ateatzen danborrak. Bale, orduan, zuk ustezu, bon, esperimentu hau indeu, kriston lagina hundia izan da, zinio, audioa bat da. Sartu dugu, gela huts batean danbor bat, utzi dugu danbor bat, gela nerdin.
jarritugu mikrofono batzua ez bada zehote pasatza bali mazan, nuseke. Ez dute soinu ateatzen, tio! Ez que ez dute ateatzen, zero! Que fuerte, eh? Ez que atatzen soinua isiltasuna. Ez zu jo, ladan borrak, bai. Experimentoazekan bigarren zati bat, zala sartzen genula ume bat. Ez dute utze egiten, baimenak, nuseke, posadeen umeak izakiak. Ez gaude umeen kontra. Bai, hemendik besarkada bat oinerriko lagunei, besarkada bat herrien lagunakie bai, umezaleei, umezaleak ez ten nahi dutenak egon, ez? Umezaleak orokorrean. Bai. Eskerra. Besarkada bat, pues Elvira Zipitria. Bere karpena intzun eta umei, ez? Askotan aztutze gela bai, eta esan bezala. Ekipo esket, eskosa serrena, ho. Ez gaude umeen kontra. Oain, umeen alde? Bueno, talantza hoiak hau. Experimento ontan, ze ikusi deu. Danborrak bere hortan ez duela soinu bateatzen. Orduan, errua zer da, umeana ez. Zenena, danborra fabrikatu unana batetik, eta ume horri danborra eman dio unana bestetik. Dei. Normalan ez dia gurasoa, ze guraso badakite zertagun. Ta igual lehenengo umea idamorra paretuko dute, bigarren nahia ez. Yeah. Vale. Ordu mono, guazen fokalitzatzea gure indarrak, damorrak ez existitzeko mundu hontan. Vale. Hor, eta txirulak. Txirulena ebai, kuriosoa da. Gauza bera. Bai. Zezeba erakustea txirula eskolan, musikan, zertako. Merkea, eskuragarria. Baina merkea zertako. Ja. Yeah. Ze joko zuzure txian, osea, eskiz ez du joko. Gu jotze genuen kankan, bueno, hau beste bat erakuntzeko izuet, alperrik. Eta gero, pues, danborrez itzaiten hasita, ezin aipatu gabe utzi herrietako danborradak. Honekin ez nukene gehiagil uztatu, bai. Usted kontsentsuz ere, ez gaudela ados. Ez gaudela ados, ez gaudela alde, ja, basta. 2024, ez dago inungo beharrik, osea, ba, existitzen da musika elektronikoa. Bai. Ja, danborra bat. Ezin da, ez du balio. Bai, atzean gehiatu da. Gorde danborrak, porque laizter ez dira egongo, baina dira rollo relikia, bai, museorako. gero, ekin daitekeen beste zarata batak izonena. Bueno, hemendik aipatzeko hau ez da atake bat, errespetutik guztiz, da laguntzeko, baina bueno, isildu. Bai. besarkada bat... Elkarteari, nahi? Zegi? Elkartea, da Euskal Herriko gizon frustratu eta minduen elkartea. Besarka bat zuei hemendik. Iso ya, oza, jazta, ya, basta. Kriston zarata ateatzezue. Eta hemen janarianakin praktikatu duguna, bai alde duki haua itxita edo irikita. Postuek itxita. Itxita eta hori da, bigarren zatia, bai, irikita. Itxita. Itxita ere alda soinu atea, orduan kontuz. Baina, bueno, pixkanaka, eta ezin behar zuki itxita eta soinua eta gabe, pues bakarrik. Bale? Ere, pues itxita eta bakarrik. Danborra bezala. Berdin. Danborri gabe aldera. Bai. Bai, zagero bizilua eta gero ezin duzu bat adut, eta bestea. Bai. Bueno, horrekin kontuz. Eta azkenik, eta honekin jabai jarri behar dela oso serio, porque hau, da oso. Ez kemunk hituiten, haiz? Dau beste soinu bat ekin daitekena, ez dana ekiten, lehen oian abotatzuk zarata zurian kontua, unago oso arduratuta, da, etxeetako estraktorak, edo, bueno, sugainiko kanpaiak, edo zarata hauek. Bai, guazen, serio jartzea pixkat intenso, inkluso. Zarata hauek, zazuk, etxeko estraktorak kristen soinu bat jatzeu. Baina jendea iritsia puntuat ez diona molestatzen. Zezu, wau. Bai. Kendu arte ez zara konturatzen, ez? Kendu arte ez zara konturatzen, eta jende asko igual, kendu, ez dago batzen, kendu imardula. Ja. Orduan, zuzabez zure txian, jarriko deba, dibide praktikoa, eta etxan ere ulertu ezaten. Ez zabez zure txian, ez dakize, pututun, ez zu jok, ez zongo ziakatu. Ez zu bat tosta, etxe bat zukin goitutu. Eta ez dakazu tosta ora. Porque rumba badakazu, baina tosta ora ez dakazu. Ez zuzabez bali mazatzea, miserablea. Ja, tosta horak eta plantxak ez dira existitzen etxetan. Ta guen dugun hartu denok. Eta zatzu ba, pues jarriko zartagia eta hogia. Gainean. Jarrizu hogia hor, zain zu, ostras, kenduko diot volumena mobileko jakinarazpenei eta aitorrek esan zula oso garrantzitsua zala. Eta tosta den zaizu pasa. Ja dago erreta, kriston ketzarra dakazu etxian. Kriston tosta da erre usaia.
Ta leioa iriki beharra, esatezu, ba, pues estraktora piztukot. Porque bat ematek hau hemen jarrizun. Bakizu, ez duela ezer tragatuko. Osa, ez du ezer, ondo, osa, ondo esan da, estraituko. Osa, utziko uke guztia hor. Ez duzu garbitu estraktora, ez dakizu nola garbitzean estraktora, seguruna. Eta latare piztuitezu. Ta gero igual aztuite zaizu, piztuta da hola. Bueno, pues nire hor ere txan honekin, bueltaka. Bueno, laborategin. Ni gauzabe laborategin, teitut. Eta esan nun, ba, pues, eskenmen zerbait dago. Eta grabatu nun oain, puntu jarriko egun audio hau, itxen pixkate, jarriko dugu audio hau, kontua, bueno, audio hau, behalen nun Washingtoneko lagun badakatan, eta entzun audioa hartu eta atzeko zaurrea jarri, porque nik susmatzen un hortzera iztegola, eta bain jarriko dugu audioa, mesez entzun arretaz, bai? Hau da, nire laborategiko estraktorak, bai? Eta hemen dator, eta haude ondo, bai, eta haude, gure txea pikina dago, oso pikina, erosi rumba da. Eta haude ondo, bai, eta haude, rumba da erosia, nobe, doego gozara. Entzutezuen. Gure txea, oso pikina dago. Entzutezuen. Eta haude ondo, bai, eta haude, gure txea pikina dago, erosi rumba da. Eta haude ondo, bai, bueno, ez kontua. Washingtoneko lagun honek erabilio programa bat jartzeko nire txeko estraktoran soinua atzeko zaurrea eta eskubritu deu. Bueno, eskubritu behen nik. Claro. Estraktoren zarata hoi, ez dela ausazko zarata bat beste gabekoa. Osa dago mezu subliminal bat, esate una, ez zaude ondo. Oi, estraktor bat ez ez duzu esaten, eh? Gaizki zaude, como gaina reafirmatzen ze gaizki zauden, zure etxea zikina dago! Erosi rumba bat. Eta zeo, batzate rumbana pasazanean zenbat rumba salduzia? Bai. Ez que kriston pila. Pues honen gati. Baina lokura bat, claro, eh? Claro, zesartza izuzu kotzientea. Claro! Eta zu guai, jikitzetzen esatzula, jo, gaur zegoen txarrain ez zenukitzen, fijo estraktora piztuzula lehenago. Eta izaitu pixkanaka barrua jaten. Haukaron, ere estraktora fagorrekoa da, orduan euskera ziteu. Baina itzainet Washingtonekoakin, eta bere txian indu proa berdina, eta berdin, eh? Osa, juar bat, you need a rumba. To clean your house. Osa, eta hola ez esateu. Hola esateu, bai. Orduan. Emateu txarakeri badala. Ez da, eh? Bueno, eso serioa. Itzali zuen etxeko estraktorak mesez, ja. Eta, pues haunekan esateko, eta bokarren nahi nuen gaurko... Nola haituko jo, sekzio txogonetara, edo... Ba, eta bain ja, itxilu gonez. Ja, indenderia.